lehen kaja laboral, gaur egungo laboral kutxa, betidanik enpresetatik hurbil egonda. Gu sortu ginen, kooperatiba batzuei beharrei erantzuna emateko, duela 50 urte baino gehiago, enpresa bereziak ziren, hazten ari ziren, eta hor geunden laboral kutxa, kaja laboral erantzuna ematen eta gure zerbitzuak eskaintzen. Ordutik hona gauzak asko aldatu dira, gure zerbitzuak zabaldu ditugu, eta ez bakarrik familiaekin, baizik eta baita ere beste enpresekin, harremanetan jarduten gara. Horretarako, egiten ari garena da, gure posizionamendua fokalizatu enpresen mailan, espezializazioa landu nahi dugu, horretarako bulego bereziak zabaldu ditugu, 12 bulego pyme enpresa txiki eta ertainak kudeatzeko eta beste 3 bulego banka kooperatiba arduratzen direnak. Horrekin, lortu nahi duguna da, enpresei beharrei erantzun zuzen ematea eta hazten ari den rekuperazio horri gure laguntza ematea eta ia denon artean lortzen dugu gure herria aurrera ateratzen eta gure enpresei eta gure sistema ekonomikoari laguntza emanez.